Maiane Txoperen Hendaiatarra ez erran inoni izendatu du bere bigarren liburua. Haurtzaroko sexu abusuak ditu gai nagusitzat. Oroitzapenetik askatu nahian, sexura joko du iesbide bila, drogara, plazerrera. Kontaketarako trebeziaz eta hizkuntzaren menderatzeaz gain, baiaren gaineko ezagutza sakona eta sentiberatasun fina erakusten dizkigu. Simon Macias inspiraziotzat dauzkan pertsonak elkarrezketatzea zeukan helburu, eta horrela animatu egin zen eduki sortzailea bihurtzera, eta Un Kafe con Simon espazioa sortu egin zuen bere kanalean. Horrekin batera, bere bizitza eta egunerokotasuna kontatzen hasi zen sare sozialetan, blogero bezala. Simon bada Iruñako gazte bat, Atarrabian jaioa, baina Iruñan bizi dena, 27 urte dituena, eta ez dakit, nire burua definituko nuke holan sormen munduari, ez dakit, lotuko nuke sormen munduan, batez ere. Hainbat gauza egin ditut, baina ez dut sekula nire bizitza nolabait egin ditudan 11 gauza horietan kokatu guztiz. Pixkat aldaketa, etengabeko aldaketa batean sartzen naiz, eta gustoko dut aldaketa horiei aurre egin edo aldaketa horietara egokitzea. Bai. Sortzaile izatearen ibilbidea ez dakit zehazki noiz esan diezazukedan hasi zela. Egia da txikitatik nahiko saltxero da mugitua izan naizela, da holtza gainean nolabait 14-15 urterekin hasi nintzen Atrincherados izeneko talde batekin, pixka eta apurtxoa serioago, hor punk rock garai eta momentu horietan, eta egia da sormen mundu hori oso lotua egon dela musika eta musika taldetara oso modu goiztiarrean, baino gerora beti saltxeatu izan dut hainbat konturekin, hau da, gerora lagun artean hileak mozten hasi nintzaien lagunei, kuadrillakoei, orduan ere horretan trebatu nintzen, zenik neure buruari egiten nion hile mozketa, lagunekin ere, orduan hor sormenak hartu zuen beste giro bat, gero musika mundura bueltatu izan nintzen, konfinamenduaz geroztik ere eukinun nolabait nire buruaren aldaketa baten beharra sentitu nuen, eta horren hildora kuskusiatu nuen batez ere gailu elektroniko, argazki gintza eta bideo gintzan, gailu horietan nolabait teknikoago egiten saiatu nintzen nire burua, eta solasaldi ezberdinak partekatu izan ditute nik interesgarritzat hartu dudan jende ezberdinarekin inolako helbururik gabe. Gero egia da, partekatu izan nituela sare sozialetan, ze niretzako interesgarriak zirela kontuan izan ikusten nuen ere beste jende batek igual nahiko lukela horren inguruan jakin. Orduan sormena zentzu horretan irudikatzen dut, interpretatzen dut, eta esan bezala txikitatik datorkit, uste dut. Sortzaile izateak eta aldaketa guzti horietara egokitu behar izate horrek asko baldintzatu duela nire izaera, eta orduan, irakasle tankeran ere nabilenez, ikaslei saiatzen atzaile kutsatzen nik bizi izan ditudan esperientzia positibo horiek aldaketari ireki naizelako, ez? Orain puntu hontan, irakaskuntzan superpozik nabil, oso content, oso talde politekin eta nolabait oinatzea sortzeko aukera dut beste belaunaldi batengan, da horrek ematen dizu alde batetik kriston ardura, baina gerora ere irekitze izkizu leio pila bat, ikuste dituzulako hartu emanak ikasleekin eta gero horrek ere zuregan edo zure izaerarengan eragin kristona duelako, eta sortzearen inguruan orain banago kokatuago ekoizpen audiobisualetan. Hasi nintzen bere momentuan nire bidaitxo bikotearekin egiten nituen eskapada horiek bideo xume batzutan biltzen, eta denborak aurrera egin ahala nire anaiaren argazki kamerarekin, nolabait salto profesionala eman nuen, gerora beste bat hartu nuen, eta orduan bideo gintzan hasi naiz pixka bat argazki gintzan. Batez ere bideo gintzan, ze gustoko dut nire eguneroko bizitza ere islatzea, irakasle izateaz aparte, beste faceta edo aurpegi gehiago ditualako. Lehen komentatu bezala, nire buruarekiko aldaketa bat beharrezko ikusi nuen, ojo nuen, eta horrek eraman ninduen pixka bat irakurketa ezberdinak egitera,
jende berria ezagutzera, da jende berri horrengan, igual bazen ere, ni banengoela esponja moduan nolabait, eta xurgatzen hasia nintzen informazio berri guztia da ni prozesatzen. Eta orduan erabaki nuen solasaldi horiek horren aberasgarri izaten hasiak zirenez, audio bat jartzea eta bideo bat jartzea, gero jendeari gerora erakusteko. Egia da, ez dudala inolako presiorik proiektu horrekin, eta ez dut inolako helduleku edo jomugarik. Osa, bada nire izaera lantzeko edo osatzeko beste bide bat, eta soilik egiten dudana da, nik nahi dudanetan edo nik egoki ikusten ditudan momentu eta pertsona horiekin solasaldiak eduki. Inolako helbururik gabe. Orduan, nik uste dut guztiok egiten ditugula, Un Café con Simonen solasaldi berdinak gure eguneroko bizitzan lagun, familia edo senidekin, baino ez diegula kutsu hori ematen. Orduan, ez dira elkarrizketako, solasaldiak. Azkenean nik hartzen dut helburu bezala, ni momentu horretan hor egon nahi dudala, eta beste pertsona horrek ere edozein arrazoi dela eta hor egon nahi duela, eta orduan, ja hori ardatza harturik aurrera dijoa kontua. Da lagunekin bezala, zuk ez dituzu prestatzen lagunekin solasaldiak. Ez lagunak zarete, zerbait amankomunean duzu eta horrekiko egiten dituzu hitzak bota, berdinetan egiten dut nik. Nik uste dut, lortzen dudana solasaldi horietan da, solasaldi bidez planteatzen ditudanez, aurrean dudan pertsona horren erraietara nolabait sartzea. Ez diot elkarrizketa bat egiten pertsona horrek duen pertsonaiari. Ze guztiokaren sare sozialekin badugu pertsonai bat osatua, guk sortua, edo gero jendeak ere estereotipatu duena. Orduan, solasaldi bat, elkarrizketetan bai egiten duzula personajearekin hitz egin, eta osongi dago, lizitua da, guztiz osongi zilegi da. Baina nik nahi dudana da pertsonaia horren atzetik dabilen pertsona zein den ezagutu. Zerk eraman duen horra, zergatik egiten dituen horrela gauzak, o igual ze amets dituen, ze asmo dituen, zergatik nahi izan duen nirekin kafe hori partekatu, edo solasaldi hori partekatu. Orduan, badia gaitasun sozialak, eta askotan hasten dugu hori, sare sozialetan, virtualki egiten ditugun hartu eman guztietan oso trebeak gara, baina hasten dugu gaitasun sozial zurrun edo gordin hori, ez? Eta solasaldi horietan ateatzen diren mezu horiek beste jendearekin partekatzea asko gustoko dut alde batetik, ikusten duelako jendeak ere nik dituen interes berdinak edo jende arruntak dituen interes berdinak dituela, eta bestaldetik ere niretzako erronka bat delako nolabait hau bezalako montaje hauek audiovisualean enpaketatzea. Sare sozialetan egiten duelako nolabait laburtu. Instagramera igotzen dute labur, eta gero YouTubeen solasaldi osoak. Egia da, badela nolabait erkatu dezakegu autonomo izatearekin, bazarela dena, hau berdina da, ez? Zuk baduzu ideia, zuk baduzu gogoa, zuk behar duzu euki materiala grabatzeko, behar dituzu euki jakintzak gero hori maketatzeko, behar duzu euki gaitasun soziala, hitz egin duguna, eta behar duzu euki denbora, prestutasuna, eta hainbat gauza. Orduan, nola egiten dudan, egia da nik audiovisualetan, musika munduan murgildoa izan izenez, audioarekin pixka bat gora beratxoak egitea ordenadorean banekien, nola bait, oso modu xumean eta dena intuitiboki egina. Eta gerora, hori, hasi nintzelarik gailu edo kamera horiek nola bait hobetzen, formakuntzak nire ikasleiek esaten diren bezala, orain edozein tokitan aurkitu ditzakegu formakuntza doakoak eta kalitate honekoak, eta zentzu horretan hasi nintzen nire burua profesionalizatzen jendeak partekatzen zituen bere jakintza horiekin. Eta orduan nik egiten duena da grabatu, bai audio bidez, grabadora batekin, bai bideo bidez argazki kamerarekin, bideokamerarekin, eta gero egiten duena da elkartzaitut biak, ordenadoreko programarekin, eta plataforma ezberdinetan kontsumitzen denaren arabera egiten dut hori egokitu. Spotify, iVoox eta alakoetan, podcast moduan, beraz audioa bakarrik. Orduan nik montatzen dut elkarrizketa osoa lehenengo, bideo eta audioarekin YouTubeen eskuragai edukitzeko, eta gero nolabait zati motzagoak maketatzen ditut Instagramera igotzeko.
hori egiten dut, eta gero jendeak highlight moduko horiek behin hartu dituela, esango da, interesatzen zait, ez zait interesatzen, pixka bat hori, horrela egiten dut. Nik azkenean tresna hau, sare sozialen tresna erabiltzen dut, lehen esan bezala, nire gabezia horietan, jakintza gabezia horietan nire burua osatzeko, bideo formakuntza bat egin dut. Orduan, zentzu horretan, nik erabakitzen dut nire informazioa zen modutan kontsumitu. Egia da zuek, oiz bezaren momentuan, kontuan eduki barra duzula, ardura bat duzula, lehen esan dizuan bezala irakasle izatearekin, ez? Nik azkenean kriston aukera politak ditut ikasleen aurrean, baina ardura bat ere badut, zen nire gain hartzen ditut bere nolabeteko bere garapenaren fase batzuk. Orduan, egia da, mezu zurrun eta itxiak igortzea solasaldi hauetan, zaila egiten zaidala, enaizelako inolako autoritaterik edo ez dudalako inolako autoritaterik ezertan. Esan bezala, 11 mundutan ibili naiz, baina naiz bakar batean ere ez dut nire burua bakar batean kokatu. Orduan, beti azpimarratzen dudan gaia da, nik nire usteak plazaratzen ditudala, nire esperientzia dela, nik niretzako baliagarri izan den edukia delakoan nago, eta niretzat baliagarri diren tresna teknika edo solasaldiak direla. Ez dute inolako momentuan dogmarik sarri nahi, edo ez dute inolako momentutan esan nahi, hau dela biderik egokiena. Hau izan da nire biderik egokiena. Orduan, zentzu horretan, beti saiatzen naiz hori azpimarratzen. Ez ardurak entzeagatik, baizik eta jendeak ere, izaera kritikoa garatu dezan, eta jakin dezan, Simonen bidea hau izan da, zein izan daiteken nirea. Dituela 2 urte banengoen lagunei jamosten. Horrek esan nahi du, guain ez dudala egiten? Bai, gaztelania esaten da, el retorno nunca es cero. Berdinetan ikusten dut nik nire burua sartu nahi zen ikasaltza horietan. Egia da, solasaldi bakoitza berezia bakarra eta errepika ezina dela, azkenean ez dago gidoirik, ez dago deus, bada berehalakotasuna nolabait, nik badut jakin mina parean dudan pertsona horren inguruan hainbat gauza jakiteko, ez dakit ze gauza, eta beti azten naiz, niretzat erresa da, beti azten naiz pilota bestei botatzen. Zein da parean dudan ez dakit zein da bestea, ez? Orduan horrek ere laguntzen dizu nolabait gerora solasaldia bideratzen, baina ez dago prestatorik. Oso gogoan dut, Lizarraldeko lagun batekin, orain lagun den batekin egindako solasaldia, Biker Sin Kontrolekin. Ezaguna nuen bere ekoizpenak egiten zituelako, argazkiak egitzen zituelako sare sozialetara, eta gustoko nuen asko azkeneko produktu hori, oso bisuala zelako, baina jakin mina nuen zenolako urratsak emanak zituen tipo horrek, horrelako produktuetara heltzeko, ez? Eta oso berezia izan zen, enuen inolako, noa esaten da, espektatibarik, eta tipoak irekizian bere gurasoen etxeko atea super modu humilean, gerora azkenean nik sorturiko txorrada edo txorakeri orduaz geroztik hasi dugu laguntasun bat, ikusi dut bere bilakaera profesionala badela egundokoa, berak ere ematen dizkit tip eta truko asko teknikoki lanak prozesatzeko, nik egin ditudan beste lan audiovisualen bat ere berak pasa dizkit, ez dakit, oso harreman aberatsa izan dela esan nezak, eta gero ere orain crossfitaren munduan apurtxoa sartua naizela, Xabi Osa ezagutzea ere izan zen kristona edo Virginia Finol, ezin diezazuket bakar bat esan, ze azkenean guztiek osatu duten nire izaeraren parte bat. Izan da kriston aukera polita eta guztion esku dagoena, beti esatut berdina, nien naiz munduko inor, nik enituen tipo eta tipa horiek ezagutzen. Ni izan nintzen, El Cansino, beren atera deitu, eta nahiko zenuken irekin kafe baten truke solasaldi bat partekatu, eta jendeak baietz esate dizu. Horretara animatu nahi dut jendea, eta nire ikasleei hori esaten diet. Etorkizunera begira, Simon bai ikusten dudala irakaskuntza munduan txertatua, batez ere horrek albidetzen didalako nire esentziaren parte bat nolabait asebetetzea, eta bestaldetik ere aukera nitzak eskaintzen dizkialako nik dituen beste grin edo gogo horiek betetzeko. Erronka moduan, egia da nire burua ikusten dudala orain edukia sortzen. Gustoko dut asko edukia sortzea.
crossfit egiten dut, eta, bideo bat egingo dizut enpresari, ez? Egingo dizut bideotxo bat, saio klase batzuen truke, garagardoa gustoko dut, egingo dugu truke bat, horrelako trukeekin gustoko dut sinergia horiek sortzen direla eta ni pozik ateatzen naizela da beste parte hori ere. Esan edo, nik inezake autonomo bihurtu o faktura bat prestatu eta nire lanarengatik zuk hori ordaindu, ez? Nik egiten dudan bezala, egiten dugun bezala. Baina zentzu horretan, sinergia horiekin eramaten dut produktua bera, gustoko dudana edo nahi dudana, eta gero aparte, beste harreman bat, bueltatzen ez un kafe con Simonera, ez? Eramaten dut, solasaldia gehi gerora igual laguna. Jakintza gehi pertsona hori bera, produktu hauekin, ekoizpena edukia sortzearekin berdina gertatzen zait. Eta bizkat nire burua hor kokatuko nuke, jendearekin nolabait gauzak partekatzen, edukia izan daitekeela, audiovisualak izan daitezkeela, ikasleekin ere irakaskuntza munduan, eta ez dakit, euskalo, 11 tokitan egon naiz, beste 11 tokitan ziur egon naizela. Maiane da Euskal Herriko neska bat, gaztea esan barru, baina ez dakit. Hendaian sortu nintzen, eta bain Lesakan bizi naiz. Eta berrian aritzen naiz kazetari bezala lanean, eta hortaz aparte bai idaztea gustatzen zait, 2 liburu atera ditut, eta bertsotan ere aritzen naiz. Ezterra Niñori liburua, novela bada, lehengo udaberrian argitaratu zena, eta gai nagusitzat ditu haurtzaroko sexu abusuak. Protagonista da Lide izeneko neska gazte bat, Dona Paulen sortutakoa eta Baionara joan dena bizitzera, eta haurtzaroan edo umea zenean bere bizilagunak konfiantza dexentezun persona batek eraso egin zion, sexu abusu bat egin zion, eta orduan liburu osoan zehar kontatzen da umetan Lidek bizitako horrek edo jasanarazi zioten horrek ze eragin sortzen dion berari eta pixkat prozesu hori guztia kontatzen du liburuak. Pixkat abiapuntu personal batetik abiatzen da liburu hau. Nik ere sexu abusua bizi izan nuen txikitan, umean nintzela. Eta orduan izan da gai bat obsesio modura edo bizi izan dudana urte askotan zehar, ulertu nahi nuelako zer zen gertatu zitzaidana. Eta orduan urte askotan zehar asko irakurri dut gaiaren inguruan, bai liburu teorikoak edo novelak, edo entzun ditut podcastak, edo kantuak, edo pixkat saiatu naiz neukan kuriosidade hori asetzen edo. Eta aldi berean idaztea ere asko gustatzen zaidanez, hasi nintzen liburu hau idazten, eta izan da bide bat pixkat nik prozesu personal hori ere egiteko. Aldi berean argi nun fikziozko lan bat egin nahi nula, ze neukan interes berezik nire historia propioa kontatzeko. Nahi nun pixkat urrundu nire historia personaletik ere, horregatik sortu nuen fikziozko historia bat. Eta aldi berean fikziotik lantzea erabaki nuen eta ez adibidez kazetaritzatik, iruditzen zaidalako sorkuntzak orokorrean ematen dula aukera gauzak beste modu batera ulertzeko, ez? Adibidez, esplikatu dezakezu modu teoriko batean ansiedadea zer den, baina nik uste dut hiruzpalau horritan edo kapitulo batean deskribatzen baduzu zer den ansiedadea eta lortzen baduzu deskribapen horren bidez irakurleari inkluso ansiedadea sortaraztea demagun, da beste modu bat esplikatzeko gauza beste modu batera, ez. Novelan agertzen den guztia fikzioa da. Ezkeran esan dudan bezala, ez. Abia puntua da personala, gaia zergatik aukeratu dudan azkenean, ez. Baina gero hortik aurrera eraiki dut pertsonaia bat, Lide izena duna, eraiki dut bere familia, bere ingurunea, eraiki dut zer gertatu zitzaion zehazki, nola bizi duen, ze sentimendu
jasaten dituen. Gero aldi berean, erreala da, modu orokor batean esan da, sexu abusuak benetan gertatzen direlako, eta holako historiak errealak izan daitezkelako, ez? Lideren historia partikularra fikziozkoa da, baina errealitate bat da, tamalez gaur egun ere asko gertatzen dena. Inspirazio iturri ezberdinak izan ditut. Alde batetik aipatu dudan bezala, gaiari buruz irakurri, entzun, ikusi ahal izan dudan guztia. Gero bestalde parte hartu nuen pare bat tailerretan ere bai sexu abusuen gaia lantzeko, eta horri esker ezagutu nuen jende dexente tamalez ere sexu abusuak bizi izan dituna, eta hortik ere elikatu naiz, ez? Pertsonaiekin izandako eztabaidetatik eta halakoetatik. Eta gero gaia alde batera utzita, bestelako inspirazio iturriak, ez? Azkenean idazle batek edo idazten norbaitek idazteko irakurri behar du denetarik, eta asko inspiratu nauen liburu bat da, aipamena egiten zaio liburuan, Marguerite Duras idazle frantsesaren Maitalea liburua, eta bera izan nuen pixkat inspirazio iturri liburuaren egiturari dagokionez, ez? Liburuan zehar pertsona gramatikal ezberdinen artean jolasak egiten dira, erabiltzen da lehenengo pertsona, bigarrena eta hirugarrena, eta hori nolabait Durasi kopiatu edo hartu edo nion, liburu hortan olako jolasak egiten ditulako ere, eta asko gustatu ditzean, eta pentsatu nuen, berdina ez, baina antzeko zerbait egin nezakela. Historia Ipar Euskal Herrian kokatua dago, eta autokontziente bat izan da, uste dudalako literaturak laguntzen duela errealitateak sortzen ere bai, eta iruditeriak sortzen, ez? Eta uste dut bereziki Hego Euskal Herriko irakurleentzako ez dagoela esoberan liburu oso bat irakurtzea Ipar Euskal Herrian kokatua dagoena, azkenean horko referentziak dauzkazulako, eta uste dut askotan ez dauzkagula erreferentzia horiek, ez? Euskaraz idatzitako literatura gehiena erranen nuke Hego Euskal Herrian kokatua dagoela edo Euskal Herritik kanpo, eta bada autokontziente bat. Lehenbiziko liburua ere kokatu nuen Nafarroa eta Lapurdiren artean, eta jendeak gero eskertu dintzidan hori, eta orduan berriz erabaki nuen. Eta beste alde batetik zergatik Euskal Herrian kokatu eta ez munduko beste dozein lekutan, iruditzen zen garrantzitsu Euskal Herrian kokatzea, ez dadin izan Euskal Herritik kanpo gertatzen den zerbait sexu abusuan, ez? Hemen gertatzen da, gure hurbilean gertatzen da, gure familietan gertatzen da, eta hori ere nahi nuen. Erabaki nuen Baxi Nafarroan kokatzea, egia erran pixkat kasualidadez aukeratu nuen eskualde hori, Amikuzekoa, eta horrek eman dizkit alde batetik zailtasunak, eta beste alde batetik aukera berriak irekizkit, eta sorkuntzarako bidea eman didaten ideiak ere eman dizkit, ez? Zailtasunak izan dira, ez nuela ongi ezagutzen ingurunea, eta ordan ezagutu behar izan dudala, eta besteak beste, erabaki nuen Nafar Lapurteraz ere idaztea, eta ahalik eta ingurune horretako hurbileneko hizkuntzan idaztea, eta adibidez Lideren gurasoak Garazialdekoak dira, eta xukaz hitz egiten dute, eta ordan, animatu nintzen ni ere xukaz idaztera. Izan da zailtasun bat, baina aldi berean polita izan da, ikasi behar izan dudalako nola hitz egin xukaz, eta horretarako joan nintzen Oztibarreko ikastolara, eta harreman nahi nuen beraiekin, eman zizkidaten han beraiek sortutako aditz taulak, eta asko oso eskertuta nago beraiekin. Eta gero beste bide batzuk ere ireki zizkian, ez? Bapatean konturatzen zara kokatu daukazula leku batean liburua, leku horretan ibai bat dago, eta bapatean hasten zara ibaiari buruzko kontakizun bat egiten, eta deskubritzen duzu ibaia Dona Paulen hasten dela eta Baionara iristen dela, eta dela justo protagonistak egin duen ibilbidea, ez? Eta
holako jolas batzuk egiteko aukera eman dit ere bai. Uste dut oraindik tabua izaten jarraitzen dula, naiz eta azken urtetan igual gero eta gehiago ari den hitz egiten gaiaren inguruan. Baina uste dut oraindik ere batez ere hitz egiten dela elizaren baitan gertatutako sexu abusuei buruz, eta hor lan handia egin da, eta bereziki erasoak jasan zituzten horiek egin dute lana. Baina uste dut are zailagoa dela ingurune hurbilean edo